Roncalek 21. denboraldia estreinatuko duelako gaur. Zer iruditzen ja, 21 urte? 21 urte, errez izatea, Musika, musika. Hau berria da, gaitu. Hortxe daukagu, 21. denboraldiko promoa, horre gauza batzuk ikusten ditugu, aldaketekin datorrela. Aurpegi berria, ikusten ditugu. Fitxaketa asko denboraldi honetan Goenkalen, eta hor lehendabiziko plan horretan ikusten duzuen emakumea, fitxaketa lehen mailakoa, guke gaur gurean daukagu, hementxe dago, eta bere izena Carmele Aramburu da. Ongi etorri, Carmele! Carmele, Goenkaleren 21. denboraldia, eta ara non zu 21. urtean agertzen zara Narralden, zer moduz hartu zaituzte? A primeran, pentsatu, horrelako familiakin, da berehala onartu dituzte, berri guztiei, eta oso ondo. Baina nala ere nik, esan behar nuke, gu beti Narralden bizizan gehala. Hori ere gehala, hori ere gehala. Bakizu botikan undan, Kale nagusia ikota ezkerreta hori da guria. Kamara etzan aurretik pasatzen inoiz, hortan pasatik. Carmele, zure pertsonaia botik horrekin zer ikusia izango du, edo? Bai, dudarik gabe. Aurreratu dezakezu zerbait, ze gu oso fan gara, Goenkaleren fan. Ba, da etxe gara itarren botika, gure atxeak irekitakoa duela 40 urte edo, eta orain amona da, ama, alarguna da. Eta ama eta senarra eta nire arte, nironen artian ematen dugu. Eta hor txegabiltza. Familiako botika orduan, gaur goizean gainene, Carmele, prentxaurreko eman duzue gaur goizean bertan aurkeztu duzue 21. denboraldia. Zu fitxaketa bat zara, baina aurpegi asko, ez da? Aurpegi berri asko ikusten ditugu. Lagun pila geha, lagun berri. Nik uste ama, bi amailu amalau berri gela. Bai. Amala horpegi berri. Horrek esan nahi du. Beteranuak, ikustatze hor. Bertxilo, ni dezain beteranuak. Bera bereko, gaina. Carmelea, horpegi asko, horrek esan nahi du, trama berri asko, sorpresak izango direla, intriga izango da. Zerbait aurreratu dezakeztu? Ez zer gutxi, bakiztu, ez digute usten, ez? Baina, tira, ba, izango itxugu, ba, hori gorrotoak, amodiluak, eta misterio ere badago. Hortxe, oguen dikanguk ez dakiu, baina... Zeo zer badao hor, badao zeo zer. Pegatuta egon beharko dugu, telebiztara beti bezala, gainera, Carmele, bertan ikusteko aukera izango dugu, ze nik ez dakite zuek dakiztuen etxean, edo zuek seguruenik, bai. Carmele, ezagutuko duzue baita ere, Espainiar telebiztan lan asko egindako azarelako, Carmele, telebiztan saio askotan ikusten zaitugu, Los Hombres de Paco, Aida, Los Serranon ere izan dako azara. Ah, ez, Los Serranon ez? Baina nik uste da bakarrena. Los Hombres de Paco bai, eh? Bai. Bi ustez, ez, eh, baina horko iruak... Baina hori... Claro, claro. Hori da, Ida. Hori da, Ida. Ez, Ida es la que se avecina, horrelago zerbait. La que se avecina. Ida. Carmela ere el rival más débil aspaldiko telebista sai hori ikusi eta galdera egin beharra dago. Maltzur puntua izango duzure pertsonaiak Goenkalen? Ba, pikin bat bai. Bai. Pikin bat bai, ala da. Baina badauka ere, bere kutxuntasuna, ez? Baina, tira, oso nortasun potentia daka, eta karakter potentia daka Arantxak, eta horri. Eta el rival más debil hortan, Carmele, beti asarrezen den. Batzuta zaila izango zen, ba, ez? Konkursante eta bakarren batzu ja maiteko zituzun, oia... Maite zegoen beti egunian aldatzen ziren, baina ala ere bai asko. Etxun enkarinatzeko denburik ematen. Ez. Oso zakarra zinean horretzen. Bai, zakarra gira. Repropio, ez da? Bai, ala behartzen. Ez ziaten usten irrifarrik egiten. Bai, begira. Begira, horrela beti, besoak horrela beti erbain behar nituen, ez zinun horrelakoik egin. Eta gero erantzunak eta nola dena prestatuta zegoen beti lehiakideak gaizki usteko, bai, pentsaioteko saioaz. Zugarri gustatzen zaien, askotan esaten ziaten. Gogorreman esaten ziaten hasi baino lehen. Baina gero grabaketetan azten ginen eta ni beti hori irrifarrik ez eta askotan hori farratea eta bostu beharra eta horreako akertatzen zizkik. Eta boga ugan pintxo asko jango ikizu edo aurreatu ikizuz. Oaingoztez, boga ugan precisamente ez. Etzea sarture ikon. Oaingoz botikan, farmazian egon gozara eta antxe ikusteko zaitugu Carmele Aramburu eskerrik asko gaur gurean ezateagatik eta zorte hon Goenkaleren 21. garen denboraldi horretan. Mila esker eta, bueno, gaur esan behar dugu, gaur azten dela. Gaur! Amarrak eta laur denetan, azkua behin. Esan, esan, bestela. Amarrak eta laur denetan. Eta biztiko hilaran, palomitakin, eh? Ba, eixe, antxe, jak.